Nafarroko Pirineoan duela urte kuadrilla bat otxoak bizi ziren eta otxoekin elkar bizitzan edo txoriak eta beste hainbat animali egoten omen ziren. Otxoak fama ez du papatean irabazi eta kontatzen dute bazegoela txori bat ama izan berri zela eta antxe omen zegon zuhaitz baten gainean bere kabian bere bost kumetxoekin pozik talako batean. Au, au, au! Entzun zuen, entzun eta bat batean nabaritu zuen bere zuhaitzaren azpian antxe zegoela otxoa eta bazekien zertara zetorrean. Baina otxoari berdin zitzaion, arek bazekien edo ez. Eta zuzenean, beti bezala, berriz ere esan zian. Txoritxo, txoritxo! Ekarri kume txiki hoietako bat. Ekarri zure txita hoietako bat, goxo, goxo jango dituta. Eta txori amak, penaz, aserrez, transionez. Zizut emango, nireak dira, bostak, testizkizut oparituko. Eta momentu hartan, otxoak, bere buztana mugituz, zuaitza dantzan jarri omen zuen geroz eta azkarrago, tazas! Halako batean, txuri txiki bat erori, eta han! Eraman egin zuen. Handi gutxira berriz, etorrita berdina. Emaidazu, emaidazu, txori txiki hoietakoren bat, gustora jango dituteta. Zez, zizudala emango, batera manduzu da ez duzu gehiago eramango. Baina txoriak ezin zuen otxoarekin, da banan bana, denak eraman zizkian. Bere kumetxo guztiak, denak. Erraten dutenaz, denbora batez, txoria, ordu luzez egunez, ez omen zen kabira bueltatu, eta inguruan, zituzten lagunek, zituen lagunek, alaxe abesten omen zioten. Ura ez zantazegoen errekantuan loxoa egiten eta poliki poliki bere pikoarekin zest tripa zulatu bere kuma guztiak atera eta denez laguntzaz harriak sartu eta josi omen zion tripa eskar eskar eta egalak zabaldu eta zerua berriz bere egin zuen momentuan otxoa esnatu. Eta egarriz, egarriz. Errekara joan, eta hain zen, beti dena nahi zuen alakoa. Edan eta edan eta edan eta edan eta errekak eraman omen zuen, otxo ura. Eta azkenean, ezer gabe gelditu omen zen.